Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gazteratu saioan, Zubirira hurbilduko gara. Bertan, Ainhoa Arrizabalagarekin bilduko gara eta berak erakutsiko digu herria. Saioa bukatzeko, Ainhoa Barkosek Joseba Gabilondo Marques elkarrizketatuko dugu. Eta gaurkoan, gazteratu saioan, Zubirira hurbildu gara, bertan Ainhoa Arrizabalarekin elkartu gara. Bera bertakoa da, 19 urte, basozain ikasketak egiten ari da Txantrean, eta herriko gazte asanbladan ere sartua dago. Egun hon, Ainhoa? Egun hon. Konta eguzu, non gaude? Hemen Zubirin, herri txikia da, eta, bueno... Zubirin non dago kokatuta? Esteribarko kapitala da, ez dago erdi-erdian, baina Oioki ondun, Oioki kentzen badugu da herri handiena. Ikusleak imaginatzeko, Iruñerritik zenbatera egongo litzateke gutxora bera? 20 kilometrotara. Eta populazioari dagokionez, zenbatekoa da? Gutxi gora bera 500 biztanle dau. 500, eta hauetatik gazteak zenbat izango ziren? Ugari edo, bueno, ez da... Bai, ugari, unde piko edo zerbaitola. Eta herriak badu bizia? Bai, bai. Bai, astetartez, bai, asteburutan ere bai? Astetartez gutxigo, ze gazteak igual daude kanpoan ikasten, orduan ez daude ugari, baina asteburutan bai. Gazteratu saioan, Nafarroako eskualde ezberdinetan dauden gazteen mugimenduak, gazteen kezkak du aztertzea xede, eta gaurkoan hemen Zubirikoa zuri galdeketa hau eginez. Lehenengo galdero sorta hau izango da pixkat kontzientziazioaren inguruan. Eta kontu honetan izango litzateke gazteek herrian ingurugiroa eta aldaketa klimatikoaren inguruan duzuen kontzientziazioaren inguruan. Zer erango zenuke? Bertako gazteek baduzuela ardura kontu honetan? Bai, bueno, ardura asko igual ez da hitz egiten asko honi buruz, baina bai, pixkat. Badago nolabaiteko mugimendurik kontu honen inguruan? Ez. Eta zure lagun kuadrilarekin adibidez, egunerokotasunean zuen eguneroko eztabaidietan, hitz egiten duzu gai honen inguruan? Ez. Gutxitan. Eta zuk pertsonalki ze iritzi duzu? Nik basozain bezala adibidez, nabaritzen dut, hemen dula urte pilo bat, igual arrain asko zeuden, edo zerbaitola, eta orain bero asko iten du, orduan ez da berdina, ez daude hainbeste. Eta ingurugiroa zaintzaren inguruan, hemen baduzuen nolabaiteko gatazka arazorik edo zerbait? Orain adibidez jendearekin, udan nola Santiago bidea da, udan etortzen da jende pilo bat, eta bai uste dituztela gauzak non nahi botata, orduan hori asko nabaritzen da. Eta bertze gai sendo bat, berdintasunarena, genero gizon eta emakumeen arteko berdintasunen gaia. Gaia honen inguruan zure lagun kuadrilarekin hitz egiten duzue? Bai, joni inguruan bai. Eta zure iritzi pertsonala, zure kezka gai honen inguruan zen izango litzateke? Ni emakume bezala, igual lana bilatzeko edo horrelakoak, igual bai kezka gehiago daukadala gizonak baino. Baina, herrian hori ez da asko nabaritzen, berdintasuna dau eta... Erango zenuke iritzi hori edo pentsamendu hori dura gazteek orokorrean hemen zure inguruan? Bai. Ederki, orain ikasketa eta lan egoera aztertuz, herriko haurrek eta gazteek non ikasten dute? Hemen daukagu eskola bat, Gloria Larrainzar,
eta 3 urtetik 13 urtera uste, osea 6. mailara, osea lehen hezkuntza hemen ikasten dute. Eta bigarren hezkuntza egiteko? Eta bigarren hezkuntza ateatzen da hemendik autobus bat eta joeten die Pedro Atarrabiera. Iruña herrian, ez? Atarraia markatu. Bilaban, bai. Hori da. Eta bertan euskaraz egiteko aukerarik badago? Hemen bai, bi modu daude, euskara eta gaztelara. Eta zen izaten da hautatuena? Hemen euskara. Eta lan eskaintzari dagokionez, ze badira hemen gaztentzat aukerak? Ez asko. Egia esan udan gehienok nahi dugu lana eduki, eta hemen bi enpresa daude, bat Eugin eta Bertze hemen, eta igual Eugin bai hartze dituztela gazte gehiago, eta han egiten dugu lan, baina Zubirin baita ere hartze dituzte gazteak, baina gutxi. Zela mota dira? Dira fabrikak, orduan denetarik pixkat. Eta gazteek, behin ikasketa bukatzen dituztela, herriko gazteek, herrian bertan gelditzen saiatzen dira edo hauniz kanpora joaten dira eta gero asteburuetan itzuli honeta? Bai, bueno, hemen adibidez ez daukagu ikasketak asko egiteko aukera, orduan batzuk bai joaten diela kanpora edo pixkat nahi dutena ikastera, ez? Eta gero etorkizunan izaten dute aukera beretik lan egiteko edo zaila? Zaila, bai. Eta hauniz badea, kanpora joaten dena bizitzera ere bai? Bai. Eta orain gazte mugimenduei dagokionez, herrian gazteak elkartzen zarete? Bai. Eta ze tokitan edo, zeren inguruan? Zen izaten da gelditze horren arrazoia? Bueno, modu batez, gazte asanblada, Esteribarko gazte asanblada, geratzen gara hori pixkat gazteria antolatzeko edo ezagutzeko, ez? Hor, Zubiriko kontzejuak utzi digu espazio bat, horre egoteko eta normalean hori gazteak gure artean ezagutzeko da. Eta zuen mugimenduan, gazte asanbladan, ze helburu jarraitzen duzue? Pues Esteribarko gaztea elkartzea, ezagutzea eta antolatzea. Eta gazten arteko elkartasunik badagoela herrian errango zenuke? Herrian bai. Eta bailaran? Bueno, bailaran edo... Bailaran, eske asko gara herrikoak eta jazta, ez? Orduan ez gara asko elkartzen igual beste herri batzuekin edo... Zen izaten da antolatzeko modua herrian bertan? Kuadrillaka adinaren arabera edo adin ezberdinak elkarrekin ibiltzen zarete? Hemen herrian, herrian beti elkartzen zara, ez zara elkartzen inoiz zure adinekoekin, ze oso gutxi daude adinekoak. Orduan, guk adibidez elkartzen gara 19 urtetik 30 urteko tartean. Eta txikiek adibidez, 12 urtetik 18 urtera edo. Belaunaldi ezberdinetakoak elkarrekin, ez? Bai. Eta gazteri honen barruan, ze mugimendu badaude? Gazte asanblada. Gazte asanblada. Eta gazte ekitaldi ugari egiten dira hemen inguruan? Urtean zehar? Bai, orain udaletxeak sortu du zerbitzu bat gazteentzat, orduan saiatzen gara egiten gazteentzat ekitaldiak eta. Ederki, orain hemen herriko zubian paraje politonetan egin dugu elkarrizketaren lehenbiziko zatia, orain bigarrenean beste leku batera goaz, ez? Bai. Ederki, bagoaz orduan.
Eta herriko zubitik, herriko sarrera etorri gara. Ainhoa, zein da euskararen presentzia herrian? Gazteen artean, normalean dakigunok euskaraz hitz egiten dugu, baina, adibidez 10 gaude eta batek ez daki, ja behartzen zaitu gaztelerara hitz egitera. Baina normalean, ze hizkuntzetan solasten duzu erango zenuke? Euskaraz. Eta herrian ze aukera ditugu, bai kultura arloan, bai kirol arloan? Hemen polikiroldegi bat daukagu, orduan hor ekintza ugari daude kirola egiteko, eta kultura musika edo zerbait horrela, ez dakit. Eran didazu ez, udaletxean ari dela musika talde bat sortzen. Eta gero kirolan ere, dituzue bi kirol talde ez? Guztira Ibararte deitzen da, baina daude normalean mutilentzat futbola eta neskentzat voleibol. Dantzak egiteko adibidez, hemen badago dantza talderik? Hemen Zubirin ez, baina euskal dantzak daude Eugin. Eta ohikoa da bertako gazteak harata joatea, dantzatzera adibidez? Bai, batzuk, bai. Eta orokorrean gazteak nola ematen duzue denbora librea herrian? Hemen edo tabernetan edo paseoak ematen menditik edo bai. Eta besta egiteko adibidez, ze ohitura izaten duzue, nola elkartzen zarete? Ezberdinetako adinekin, kotxea dutenok edo ez, igotzen gara gora normalean beste egitera edo bera baita ere. Baina, hemen herrian elkartzen gara guztiok. Eta udan adibidez, ze ohitura izaten duzu besta egiteko? Hemen inguruetako herrietara, Iruña herrira? Normalean ingurutako herrietara, bai. Eta harremanak sortzeko, nola izaten dira hemen herrian? Nola ezagutzen zarete edo nola harremantzen zarete herriko gazten artean? Lehen esan dudan bezala, azkenean herri txiki bada, orduan ezberdinetako adinak daude eta batak ezagutzen du bat, orduan elkartzen gara guztiok eta gauzak horrela bai. Eta geografikoki, bertze ze eremuko gazteekin elkartzen zarete? Hemendik Eugiko gazteekin normalean, ze bera ez geha juten asko, orduan, eta gero baita ere Erroko Baiararekin ze jisten dira futbolera jolastera edo voleibolera eta azkenean harremana baita ere daukagu haiekin. Ainhoa, zein erango zenukeela herriko gazteak orokorrean edo gazteek dituzuen kezka nagusiak? Hemen nahi dugula geratzea bizitzen, orduan eta ez daude aukera asko. Ze zailtasun ikusten duzuela, zentzurretan? Gazteak garela, ezin dugula asko ordaindu ez da ere, eta ez daudela etxe ugari hemen geratzeko bizitzen. Eta auzoko Zubiriko herritarrek, gazteek, baduzue nolabaiteko aldarrikapenik? Ez. Eta, hori, kenduko dut. Eta horrein azkeneko zatiarekin, bale? Bale. Ainhoa, zein da zure ustez herriko txokorik politenak, edo zein dira? Zubia, azkenean, herri txikia da, baina etxe asko daude. Eta, zubia eta baita ere hor errekan egon garen tokian hori niretzat politena da. Errekako bastara, ez? Eta herriko urteko egun seinalatua zeintzuk dira? Zubiriko jaiak direla abuztuan, lehen asteburuan, baita ere gazteguna antolatzen dugula normalean hemen Zubirin, eta Esteribarko eguna. Eta, elkarrizketarekin ja bukatzeko, bi galdera. Alde batetik,
urtean lagun bateri gomendatu beharko zenioke egun batean etortzeko, zein izango izateke egun hori, ze festa edo ze urteko ze momentutan, eta bigarrena, lagun bateri ere bai, edo zein egunetan etortzen baren, ze plan proposatuko zenioken? Festetara etortzea, ze izugarriak dira, azkenean gauza ezberdinak egite ditugu, eta ez da berdina herri bateko jaiak edo beste batekoak. Orduan, jaiak. Vale, eta planari dagokionez, ze plan proposatuko zenioke, eguneko plana? Hemen mendi ugari daude, niri mendia gustatzen zait, orduan mendira igotzea edo igerilekura edo normalean planak ite dituzu udan, orduan bai. Eta otordua egiteko ere izango nuke lekurik hemen? Bai, orain gainera lehen ez zeuden taberna asko eta orain 3 ditugu. Eta, bueno, bitan egite dute bazkaria, afaria eta dena, eta ara joten gara. Erki, orduan badugu non ere bazkaldu. Bai. Ainhoa, mila esker hauniz, gaurko egunean zure herria erakustagatik, eta, ikusleek badakite nolat etorri eta ze plan egin, ez? Bai, eskerrik asko. Zuri, bertze bat arte. Agur. Kaixo, Joseba, zer moduz? Kaixo, oso ondo, mila esker. Zu Irukilarroxako kidea zara, ez da, beraz, konta eguzu pixka bat zer da, Irukilarroxa kooperatiba zer da, edo nola sortu zen? Irukilarroxa da, jendarte eraldaketako pentsamendu kritikoa sustatzea abiatzen duen kooperatiba bat. Azken baten gaur egungo jendarte eredu honetan, ematen dira botere harreman asimetriei eta dominazio dinamiketan fokua jartzen duna, eta horri pixkat buelta emateko ez. Gehien bat barekidetasun eta LGBT gaietan egiten dugu formazioa, aholkularitza, ikerketa, bide laguntza, eta proiektu integralak, eta horretara dedikatzen gara bai, 3 maritxu gara, pixkat gure jakintzak eta lan indarra kolektibizatzeko erabaki hartu genuena, eta horretan gabiltza. Eta, ikusi dut, batzuetan gizonaren desboteratzearen inguruko hitzaldiak ematen dituzuela, maskulinitatearen gaia ere jorratzen zutela, ez, beraz, aukera interesgarria iruditzen zait, gai honen inguruan aritzeko. Beraz, nola definituko zenukezuk maskulinitatearen termino hori? Maskulinitatea zer dan, azken batean izango litzateke, jendartean ulertzen duguna maskulinotzat dena, edo, horrekin lotzen ditugun rol, jokabide eta pentsakera, ez? Egin baten, honek zeinak gizontasuna eraikitzen duen, ez? Eta galitzen gara horre desboteretze deitzen diogun saioekin eta holan. Eta azken baten dana, nolabait maskulinitate tradizional edo hegemonikoa, ez? Gizonezkoak daukagun mandatu horien inguruan eta horren azterketa kritiko bat egitea, ez? Jartzen dugu mandatu egin baten delako indartsuak izan behar garela, arrazionalak, ez emozionalak, aduretsuak, argi daukagunak zer nahi dugun egin, gatazka konpontzeko indarkeria soilik erabiltzaren ideia ere dago, emakumeekiko nolabaiteko mespretxua eta femeninoarekiko aldentze bat, eta hori izango litzateke nolabait maskulinitate tradizionala edo hegemonikoa, edo toksikoa izan daiteke modu ezberdina da ditzeko, ez? Eta, klaro, azkenean hau nolabait eraikitzen den zerbait da, ez? Nola eraikitzen da? Azken baten generoari lotuta dago zuzenean, ez? Eta gure bizitzan zehar mutil moduan ezten eta sozializatzen garen momentu horretan hor goaz ikasten, ez? Hor goaz ikasten mandatu hori barneratzen eta askotan erreproduzitzen ere bai, ez? Hau da, esaten digute mutil izatea edo gizon izatea zer den mundu honetan,
ze paper daukagun, eta orduan guk hori ikasten dugu, eta hori erreproduzitzen dugu. Ikasten dugu gure hurbilekoenetik, ikasten dugu telebistatik, sare sozial digitaletatik, hainbat inputetatik, edo hainbat sarreretatik. Gehien bat, mutilen artean bertan ikasten dugu, mutilen arteko harreman horietan ikasten dugu gehien bat gizon izatea zer dan, eta horrela ikitzen dugu gure maskulinitatea. Tamalez, eraikitzen dugu maskulinitatea izaten da hori, eredu tradizional horiekin lotuta dagoenak, toksikoa dena bai guretzat zein gure ingurukoentzat, emakumeentzat gehien bat, orduan bai hor ikasten dugu pila bat, eta bai hortik azken baten, patriarkatu honetan edo heteropatriarkatu honetan jarri dauden papel horiek, gizon emakume papel horiekin lotuta dago, zuzenean. Eta zuk esaten duzu moduan, azkenean toksikoa da gizona berarentzat, nola esango zenuke kaltetzen duela honek, edo zer eragina du mutil gazteengan? Hombre, lehenik eta behin da trampa badela. Hau da, maskulinitatearen eredu hori edo benetako mutil horren eredua trampa bada. Ezken baten esaten digutena da, edo jasotzen dugun mandatua da, hori lehen esan dudana, ausartak izan bargarela, indartsuak, nolabait ez dugula negarrik egin behar, ez garela emozionalak izan behar, argi daukagura zen nahi dugun, eta horrek egin baten ilusioa da, ezinezkoa da, gizakiok auskorra gara, aula gara, indartsuak ere izan daitezke, noski, baina ez gara soilik indartsuak eta beti gaude prest denetarako, ez? Orduan, nolabaiteko trampa bada, ze hori, ez dugu benetan pentsatzen gure mutilizate hori nolako izan daitekeen edo ez eredu bat jarraitzen dugu, ez? Eta hainbaten eredu bat jarraitzen dugu, horrek ere ematen digulako mundu honetan hainbat abantaila ematen digutelako, o digulako, nolabaiteko eredu horre jarraitzeak. Mundua eraikita dago balore maskulinoetan, lehen ezten da indartsu izatea, ausarte izatea, determinazioa, helburuak lehenestea, akzioa, egitea, hori da gaur egungo jendarte kapitalista eta patriarkal honetan baloratzen dena. Orduan, gizonezkoak horretan eziak izan garen momentuan, hor match bat dago, ez? Hau da eredua, eta guk horrela funtzionatzen dugu, orduan hor, errestasun badaukagu bizitzan, ez? Orduan, badakar alde batetik, nolabaiteko trampa bada, baina badauzka bere abantailak ere bai, ez? Eta orduan, bere abantailak bere presioa ere badaukate, nolabait, ez? Eta dekonstrukzioaren inguruan hitz egiten dugunean, zer da dekonstrukzioa, zer suposatuko luke honek? Dekonstrukzioak edo deseraikitzea da azken baten desikastea. Ikasi dugun hori, ahaztea. Ikasi dugun mutil eredu hori, gainetik entzea hainbaten, ez? Claro, ez da erreza. Ez da erreza, alde batetik, delako onartzea, gezur baten eziak izan garela, hau da, gizonezko guztiak ez garela modu batekoak, eta gure papela ez dela mundua salbatzea ez hori. Orduan, alde batetik, hori da, gezur baten eraikia dagoela onartzea da, eta onartzea, ez dela, gizonezkoa ez dela nahi eta nahi ez, indartsu izan behar, violento izan behar, ez emozionala izan behar, ez? Hori alde batetik. Beste alde batetik, zaila ere bai, ze desikaste horretan, lehen esan dudan moduan, jendarte honek ematen dizkigun abantaila horiek alde batera ustea dakarbe bai, ez? Esan dugun, gizontasun edo mutiltasun edo maskulinitate tradizional edo hegemoniko horren mandatuak jarraitzeak ematen digu abantaila batzuk. Orain, ez jarraitzeak nolabaiteko abantaila horrek ere desagertzen dira edo horre badago zailtasuna. Azken baten, bizitzan
errestasuna bilatzen dugulako bai, ez? Eta hor badago zailtasun hori dekonstruzioaren bidean. Ondo esan duzun moduan, ez da erreza, baina beharrezkoa da. Bai, eta hori gainera, badabil jendea, eta badabil gizonezkoak urte asko dabiltza oneri bueltak ematen bai, ez? Esan daiteke azken aldian, azken urteetan gero eta gehiago dela, feminismoari ezkerre bai, azken baten feminismotik ere egindalako nolabaiteko interpelazio bat, ez? Gizonezko badaukagu zer begiratu, ez? Eta azken baten patriarkatu honek emakumeari paper bat ez lehitzen digun moduan, gizonezkoari ez lehitzen zaio, ez? Gainera askotan esaten dena kontrakoa eragitzen den hori, guk horri ere eman behar dugu bueltak, ez? Orduan, ezinbestekoa da, nahi badugu parekidetasunerantz jo, ezinbestekoa da nahi badugu guk geuk erabaki nolako maskulinitatea nahi dugun bizi, nolako gizontasun bat nahi dugun bizi, eta ezinbestean beharrezkoa ere bai, maskulinitate tradizionala oso lotua dagoelako indarkeriari, eta indarkeriazko jendarte honetan horreri buelta emateko ezinbestean gizonok gure papela, mundu honetan gure papela zein den, eta horreri errebizio bat eman behar diogu. Eta nola lortu daiteke hori, nola desikasi dezakezu ikasi duzun zerbait? Bueno, lehenik eta behin da kontzientzia hartzea. Kontzientzia hartzea, esan dugun patroi horietan, guk non kokatzen garen, ez? Guk nora arte reproduzitzen ditugu maskulinitate tradizional horren mandatuak. Dela gure buruakiko, mutiekin harremanetan, emakumeekin harremanetan, nola jokatzen dugu, ez? Lehenik eta behin hori aztertzea, horretaz kontzientzia hartzea. Eta gero, esan dugun mandatu horiekin ez jarraitzea, ez? Oda, gure zaurgarritasuna, ahultasuna, ezjakintasuna horiek onartzea, bai guk zein jendearen aurrean, hori gako nahiko importantea da, ematen du gizonezkoak Superman bezalako batzuk izan behar garela, ez? Eta denaki daukagula. Eta askotan, siniste horretatik egiten duguna da inguruko guztia arrasatu. Bai gure izatea, bai ingurukoena, eta askotan egin bat emakumeena. Orduan, hor alde batetik badago zaurgarritasun hori onartzea, beste alde batetik gure aspektu femeninoak ere onartzea, eta hitz egiten dugu maskulinitatez, baina feminitatetaz hitzen beharko genuke. Bebai, mutilekin lanean gabiltzanean, eta mutiltasun hori aztertzerakoan, ez? Orduan, hor bebai, gure feminitatea onartzea, gure ingurukoak entzutea, gure emozioak identifikatzea eta partekatzea, horiek dira, egin beharrekoak. Hori alde batetik maila pertsonalean edo. Maila kolektiboagoan, lehen esan ditugun abantaila eta erraztasun horiek, bizitzan dauzkagun gizon izateagatik dauzkagun abantaila horrek identifikatu eta nolabait modu eraikitzaile baten erabiltzea hor dauzkagun abantaila horiek. Hala, adibide moduan, gizonezkoak bagaude eziak akzioan eta akintzak egitera, eta orduan askotan gu gara lehenak zerbait egiten, edo bulkada hori sentitzen dugu lehenengo lerroa jartzeko, edo gauzak egiteko, pues igual pentsatu behar dugu, hau identifikatzen dugu momentu, eta hau dakigun momentuan zaten dugu, nik badaukat errestasun hau, baina zer gertatzen da, errestasun hau egiten badugu inorekin kontatu gabe, eta gu, a nuestra bola, askotan lehen esan dudan hori, arrasatzen dugula guztiarekin, ez dugu ikusten ondokoa, ez daukagu begirada inklusibo bat. Orduan, zer egin behar dugu? Lehenik eta behin konpartitu hori. Hau da, guazen erabakitzera, inguruan daukagunekin, o daukadanekin, nola egingo dugu? Ni prest nago egiteko, zu prest zaude, nahi duzunik egitea, izan behar da negoziak eta bat hau bai. Azken baten, jarraitzen badugu, egiten badugu, piloto automatikoa jarri,
askotan gizonezkoak egiten duguna, lehen esan dudan hori, ez arrasatu. Orain, gelditzen bagara, pentsatzen badugu, eta konpartitzen badugu, horrek ekarri dezakena da, agian guk ez egitea hori, eta beste norbetek egitea. Eta ondo dago, eta horretan ondo sentitzea garrantzitsua da. Ez? Beste batek egiten badu, ondo dago. Nahiz eta nik gogoan euken, eta egiteko prest nengoen, baina egin baten hori izango litzateke, ez? Dauzkagun abantaila horrek egitea. Beste abantaila batzuk agian egin behar duguna da bazterrean utzi, eta ez aprobetxatu. Askotan abantaila horrek izaten dira beste batzun gainetik jartzeko. Orduan, horre bai, begiratu beharko dugu, ez? Ze momentutan, edo bizitzako ze aspektutan gaientzen garen, ez? Beste ekiko. Eta uste duzu existitu daitekela nolabait maskulinitaterik gabeko gizarte bat? Wow, pregunton. Edo utopia bat da hori. Nik uste dut ezetz. Nik uste dut interesgarriagoa agian, galderan modu motatzen dut, interesgarri izan daitekela maskulinitate eta feminitatearen mugak ezabatzea, zabaltzea, lausotzea. Hau da, maskulinoarekin lotuta, o maskulinizatzen duten gauzak, askotan aspektu fizikoak izan daitezke, bizarra dela, edo maskulinizatzen dituzten olako ezaugarriak egon daitezke, eta nik uste dut egongo dirala, orain egin behar duguna da kajoi itxi horiek eta maskulinitatearen edo gizon izatearen kajoi itxi hori eta emakume izatearen edo inkluso feminitatearen kajoi itxi horiek ere zabaltzea, eta nahaztea nun egon daitezken mutile femeninoak, neska maskulinoak, eta horri lausotzea. Azken batean ez dut uste maskulinitatea negatiboa denik per se. Maskulinitate eredu batzuk dira negatiboak. Menderatzaileak direnak, violentoak, narzisistak, tradizional horrekin lotzen duguna. Baina maskulinitatea per se ez da iruditzen negatiboa izan beharko lukenik. Lehen esan duda moduan, azken baten maskulinitatea gorpuztu dezakete bai emakumeek, emakume maskulinoak izatea, de hecho, badaude, hori realitate bada, beste asunto bada, ea nola ikusten dan, ze generoakin apurtzen du guztiz, orduan sistemaren nolabeteko disidente bihurtzen dira, edo femeninoagoa garen mutia bai, maritxua garenak, orduan, bueno, izango nuke, azken baten, ulertzea maskulinitate eta feminitate hori, kontinun bat edo linea bat moduan, bakoitzaren punta bat da beste izan daitekena, baina kokatu gaitezkena edozin puntutan hor, izan gizonezko, izan emakume, ez bitarra izan, bueno, horrez, eta nolabait eroso gauden toki horretan kokatzea. Eta agian gero hemendik denbora batera deseroso gaude eta aldatzen gara eta goaz probatzen. Hori da interesantea, muga horiek apurtzea eta aukera izatea hortik mugitzeko. Eta, bueno, ja maitzeko ez dakit zerbait gehiago gehitzea gustatuko litzaizuken. Bai, nik ikusi gaztei orokorrean eta mutilei bereziki jarrera irekiarekin entzuteko feminismoak eta sexu askapen mugimenduak edo LGTB mugimenduak esateko daukatena. Egia da naiz eta entzuten den asko gizon txuri cis heteroen ganako kritika, ideia bateri eta jarrera bateri kritika da. Ez da mutilei beraiei pertsonalki zuzenean egiten zaien kritika bat. Orduan, egotea irekita feminismoari eta sexu askapen mugimenduari, eta gero mutilei beraien arteko harremanak motak aztertzeko, eraldatzeko, emakumeekin daukaten harremanak begiratzeko, eta horretan baten lasaitasun baten bizitzeko beraien maskulinitate hori. Askotan esaten da maskulinitate erlaxatu bat bizitzea.
ez? Ze asko, maskulinitate tradizional horrek presio handia hau sortzen du, ez? Mutilongan, izan behar gara ausartenak, indartsuenak, lomaz beti, ez? Gehi ligatzen dutenak. Izan gaitezke indartsuak, mea baita zaurgarriak ere, baita ahulak ere, eta momentu ez indartsuak izango gara, bastatutan ez. Orduan, erlaxatua izateko, ez? Eta nola baita maskulinitate erlaxatu hori bizitzeko. Hori izango ditzake nire mezua. Bueno, Joseba, mila esker gurekin hitz egiteagatik oso gai interesgarria da eta hemendik gonbidatzen dugu jendea bere maskulinitatea modu erlaxatuan bizitzera, ezta? Hori da, mila esker zuen. Eskerrik asko agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.